Hainbeste lan, hainbeste esfortzu, hainbeste sakrifizio ondoren, gure helburu nagusitako bat, karrera honetan astebetetik gora egotea zen, alba zen 12 agontatzea zen, orduan intensoa izan da, burruka hori, batez hori, lasterketan iraun alizateko. Oso politia izan da, ni ez neon ohituta lehenengo lasterketa izan da, lehenengo kompetizioa, Hike and Fly mundu hontan, eta eszenario hontan eta formato hontan oso politientzat ikustea, talde bakoitzek ze estrategia hartu duen, zen menditan daren, pentsatzea nola eganengo duen, nola adelanta ditzazkegun, jolas hori oso politia izan da, asko disfrutatu dut. Eta egunero izan ditego arazok, ekaitzi izan zanen elektronikan apuskauta, nire mugiko horrona izurrau zen, orduan beste repuestokoan auke, baina oso gaizki junda, karreran erdiekaz internet gabe ibili naiz, horrek ekarritu ondorio asko informazioaz izateko, eta erabaki honak ezartzeko garaien pixkat katramiloso izan da dana, alergi broteke gau pasan, nahi pasartu unen porru da honitzen begi puztu egin da, danetik pasautza jo egunero, onak eta txarrak, eta egi esan, montaña rusa bat izan da, gora bera ikaragarri eukiteu, eta bildur hondikin da ze hondikin, baina aurrea indeu. Eta minekin, azkenen errespetau da gorputzek, minek eukiteu baino emangarrik izan die, eta aguantau deu, maika honetan aguantau deu. Gehiago kostauzat buruek kudeatzea nahi. Azkenen bildur, frustrazio, ezintasun hori danak, nekekin pilau egiten die batea doaz, eta nekauta zarenen hainbeste erabaki hartzea, gigustek ez tezula asmau, taldekidek, dana oso intensoa izan da. Eta kudeatzen zaila izan da, baina, un pare bat euken ditun pixkatola eskaxago buru buelta eman ezin da, baina gero pixkarrela jau ginen, eta jakin izan de borri buelta ematen, eta nik uste talde bezala ere disfruta dula. Azkeneko honetan gure tension barrun, politia izan da. Seguro nau, gauza pixkat hobeten izan bagenitu, hauken nula talde bezala maila rekorri dau bukatzeko. Dana eman deu, gure mailan ibili geha, baina urtengo oindo negoaldikin, ikaragarri euki deu, eta nik uste posible bazala. Indeskantxu pixkat hartu, hau dana asimilau, eta pixka parapentetik kanpoare bauzket beste proiektutxo batzuk, aurten urte sabatiko hauket, hasik oin itxasoa pixkat esplorau nahi dut, eta mundu mailan ibilko gabultatxo batzuk ematen, Pakistan hor dau burun, ikusiko dugu, ez dago ezer itxita, baina planak badauzkegu. Animo. Gero,